Hotz gordinak kolpatu ditu gure gazterak. Negu giroa izan dugu Euskal Herriko kanpusa. Azken urteetako hezkuntza erreformek okertu besterik ez dut egin gazte langileon eguneroko astuna. Egoera honi aurre egitearen beharrak sartu gaitu borrokaren giroan, Bolonia erreformak suposatutako kolpe hotzaren ondoren. Kostata, baina elkarlanean ikasleria borrokalari bat ari da suspertzen, pairatutako heziketaren arrautsa. Gasteizeko unibertsitateko ikasleriak antolakuntzatik iniziatibaz erantzun dio EHUk sistema kapitalistaren barnean betetzen duen funtzio, erreproduzitzailea eta zilegiztatzailea. Bide beretik ekingo diogu lanari 2018. Elkartasun dinamikak saretu eta eskola kolektibo eta herri unibertsitateen bitartez. Beste hezkuntza eredu baterako pausoak emanez. Herritik eta herriarentzat unibertsitate bat eraikiz. Oraina borrokatuz, etorkizuna gurea da. Gora ikasleon borroka!